Hemen gaude berriz ere eta hori horrela bada zuei eskerra. Beraz, mila eskerri bihotza ez eskerrik asko. Gaur gainera oso pozik gaude, ze kontzertu bira aurrera jarraitzen du, eta hemen Elgoibarren konpainia ezin hobean gaude, beraz, kantatzeko eta dantzatzeko prest! Bueno, eta nik proposatuko ez duten jokoa oso erresa da, bale? Eman goitut golpe batzuk, eta zuek txalo bidez errepikaten duzuen. Bai, ez da, erresa, ez da? Bale. Bai, joa, ba! Bueno, bai, beste gauza tingo dugu, erresago gaindik, bale? Izango dira, bi golpe, eta pixkanak azkartzen jungo da, bale? Zama, bat, bi, eta la pixkanaka, bale? Venga, se viene.